Idazki, gaur bai. Gaur hasiko dira inauteriak. Ostegun gizena dugu gaur. Eta baimena emango didazu lizentzia txiki bat hartu. Demoran apur bat atzera egiteko. Duela 12 urte izango zen, batxilergoko ikasle inuxente bat nintzen ni, besterik ez. Ostegun gizena iritsi, parrilakoak parrandara abiatu gara. Sartu ginen, Tolosako Asteazuarra tabernara. Eta ara non, Idazki Serrano. Gerturatu, eta esan dion Idazki, gau ere ikusten dut zuen saioa. Besarkada bat eman, eta trago bat hartu genuen elkarrekin. 12 urte, beranduago Idazki, nork esan behar digun. Elkarrekin ari behar hemen. Zorioneku! Nik ez dago adazteko, oso polita, Zerena! Eta errepikatuko dugu gaur gauean, akaso? Gaur gauean fijo. Seguruenik. Eta deskuidatzen bazeran, doble ikusiko du bat Bai, batek. ezta? Geu aurrien eta taberna. Leku guztietan batera. Polita, inauteria zoragarria baita ez aldala. Egun zoragarria da, Koldo eta Iñaki, zuek ere zaleak. Bueno, ez derrigor, kontuz. Hori da, errespeta ditzagun hemen... Enaz Tolosakoa. Vale. Baliokidea da, izan gabe ere inauteri zale izatea, baina ez zure kasua. Mozorrotu izan naiz urtero. Esaterako zerta? Institutuan. Bueno, pues... deigarriena Andra Potolo baten... Andra Potolo bat, begira, klasiko bat. Potolo baten soinekoa, bueno, zera daukat. Zarautzen Iñaki egiten da, larun batez eta bereziki. Zuzalea zara? Ez hainbeste. Begira, bueno, ze ondo hasi dugun saioa eta... Iluze zali bai, horretan eta eta bereziki ondo alizarete zuek ni luzeko inauteri honetan, laugarren saioa zuena, 697 euro. Dagoeneko, eskuratuta. No, ez da? Ez dakit txabolarik osorik egiteko badaukagu, baina... Tximinia. Porlanetarako bai betzat, animo bikote, sorteon. Argoitz, xabizen moduz. Ondo. Bueno, lehitzatitator, erdi lengusuz esangu. Edo lenguzu. Nera Andrea bere lenguzue. Ara? Eta zuk adoptatu zube, bai. Bai, Beharko. Ondo, ja, odoleko lenguzu. Eta izango dio, ja, inauteriek badia, baina importantena pasatu dira, lehitzekoak ja pasatu dira. Polemika. Bai. Polemika. Ez die Tolosakoak importantena. Eta pasadana, bestak beste, aurreko miluze, batera, geratu zinetela be bai, finalien, gertatu zaie hori, Koldo eta Iñaki be bai, Argoitz eta Xabri be bai, bueno, ze lehiakide honak zareten erakusten du horrek. Hori da. Ongi etorri mutilek. Datozenak ez dira makalak, ordea, han eta itxaso ongi etorri. Gerri asko. Aiatik, ane, bueno, zehazu ezagun. Aizterra zutik. Bida. Baina operaxio, gai. Erreserba moduko bat, bertan mantentzen baita, Euskal Herriko azken iganderoko erromeria. Igandero. Eta gaztekemeare joaten omen da. Bai, desente. Bai, ez da? Azken alden bai. Ondo, itxaso bestalde, zizurkil betiko Hamleten dilema modukoa goi ala be, zizurkil goikoa edo bekoa. Goikoa zaitu guzu, oso ondo. Eta pilotaria? Bai, eire bai. Behar zana elkartean edo taldean aritzen zara? Bai. Aha. Pixka, eta izu, neskan kirola bultzatu nahien, eta pixkanaka, ibilbide egiten. Zora, garri, guartan ere bultzatzeko prest. Bai, eta ikusgarritasun hori emoten, ez da? Bai, hori da. Pixkanaka maila hilotzen nahi geha, eta aber lortu deun. Ea gaurko saioa ikusgarria den, zuentzat ere? Haupa neskak, gizarri. Miluze astera doa, prestatu danok! Guazen, parea gozatzeko momentua iritsi da, eta Koldo eta Iñaki jarriko ditugu lanien. Bide guztiek nora eramaten dute, Koldo? Erromara. Erromara. Miluzen bide guztiek puntura edo sakura edo... Bide berbaren barruan duten hitzekin egingo dugu jolas. Hartu leku mesedez Iñaki duen. Bueno, bide euren baitan duten hitzak alde batetik, dagozkien kontzeptuak esmatu beharko. Pasen denpora. Bide berdea. Bai, Koldo? Trena. Sondo. Bide saria. AP8. Gurutze bidea. Aste Santua. Bide laguna. Patakon. Bidekaria. Barkatu? Bidekaria. Aukeratu. Patakon. Ez da ere, konduz? Bide lapurra. Bide lapurra, Patakon. Hori bai. Bide laguna. Itxutxakurra. Sartu da, azkena ere. Patakon eta bere leloak ere ala baitzion. Daukanari kendu eta ez daukanari emon.
bera bide lapurra zen. Bueno, utziko didazu esaten, Hector Ortega, historialariak badaukala liburu zoragarri bat. Berari eskenia. Bai, bide lapurra eta benetako dokumentuekin eta, bueno, zoragarria, gaia gustatzen zaionarentzat, benetan gomendagarria. Bide lapurra, Patakon. Bide berdea, bezalde garai batean trenbide izandakoa, orain beste erabilpen bat duena da. Bidekaria, eta hau falta izan zaigu, erromesaren sinonimo, bidekaria, bidaztia, Tonaiakue bidea alegia egite dutenei esaten zaio horrela, bide laguna, itxu txakurra, itxuarentzat bide laguna ezinbestekoa baita, burutze bidea, edo biak kruzisa, nahi duzuna, aste santuan, eta bide saria, aze sariak, ape zortzian, zuentzat ere saria, 50 puntu! Kontzentzu hori, saria... Pentsatzen ari bakarrik, neugaz bakarrik hori ordain dute egon behar dela. Orduen ez dakit, bide saria izan da, ara iritsitakoan behar luke. Bai, non dago, saria, ez da? Patakon, bide lapurra gira hori. Bueno, guazen pareak osatzera, gure leitzako mutilekin, formak, zuentzat, ondo? Vale, bai. Venga, ia bihotz formaren bat edo, agertzen dan. Horren beste maitasun gaur. Ondo. Bueno, formekin lotu beharko ditugu, agertzen diren objektu hauek. Guazen denpera. Piramida. Irukia. Bai. Ondo. Rubik. Kuboa. Kometa. Romboa. Ogi xigortua. Borobila. Abarazka. Hexagonoa. Ogi xigortua. Laukia. Eta mataza. Borobila. Haupa. Ekain. Bai, tartean hor estropozo txiki bat izan dugu. Non eta Xabik ez duen moldeko ogi biribilea erosten. Akaso izango da non baita, piramidea eta irukia, hiru erpin baitituzte. Piramideek ogi xigortua laukia, aipatu bezala, kometa erromboa, egaldatzen den kometa alegia, abarazka erlek eztia egite duten lekua, hexagono formako alako gelatxoak eta dituena, mataza, artile mataza borobila izaten da, zera batean behintzat, eta Rubikeko kuboa, burua uste, kuboa, noski. Taula guztia osatuta, 60 puntu! Bueno, azken aldean nik erazte ditut, rampita hogizik eta. Oso goxoak, Hori, berotute oso gozo geratuten da. Oso gozo. Baina, bueno, ez zen kasua. Ez, moldeko gira laukia. Aber, Itxaso, ez dakitza galdetu aldan, urte bat olan zuretzat zoragarria dana. Igual zeure jaio zinen urtea, maite mindu zinen urtea, bitu, auskalo? Ez nuke bat bearea daukeratuko, Denak onak, ez? Bai, danak balio digu, ondo. Orduen ordu maira, danak balio bat digu? Ni. Artu lekue, ane mesedez. Urteekin egingo dugu jolas. Bueno, eta eurei lotutako gertakariak. Zeintzuk izan diren, asmatu beharko, guazen. Adin nagusia. 18. Erretiroa. 65. Mendela ordena. 25. Eskolaratzea. 6. Diamantezko esteiak. 60. Ahatetxoak. 22. Hau panezkat. Itxasok ere esan baitu. Denak onak. Gaur gere denak onak eta lehenbizikoan asmatuak eskolaratzea 6 urte lotura hori egin martzen, 6 urterekin derrigorrezkoa baita eskolara joate Euskal Herrian. Adin nagusitasuna 18 urterekin estreinatzen da, erretiroa berriz 65ekin, hori da gutxiengo adina behintzat. Ahatetxoak 22 urte, etengabeko broma hori, niri ere egin zidaten ja duela. Jartzen ari gara, Ja, ba, bakarrik. Diamantezko esteiak 60 urte ezkonduta egin da gero ospatzen dira, eta Mendela ordena 25, eta hori ere bete genuen. Oso ondo, 60 puntu! Isil orain, Kaia Barrenian, norri izango da ontzi txuri polit bat, venga, hartu lekua orduan. Badoa, Koldo, bestatetik Iñaki, Diamantezko puntuak jokoan daudeta. Guazen, denbora. Txanua, dotorea, soinekua, Zer da hori? beste bat. Aukeratu, Koldo.
Ea ba, arrazki bat. Zer da hori, Iñaki? Bai, Brasil. Bale. Jode. Oso ondo gonda. Oso ona, bai. Jateko, indartxo egoteko, proteinak. Bero. Gantza, okela... Zerbait txikia... Bai, bota, Iñaki. Dopina. Ez! Zakit. Denpora, joan zaigu. Bai, pena. Vitamina. Bai, proteina, eta dopina, eta ina, amaiera horiek aipatu ditugu, vitamina. Hori falta izan zaigu. Brasilena, ikusgarria, Brasilera iritsi gara, zer da? Bat, 20 puntu! Zara garri eta orain, Brasildik, zuzeneko egaldi hartuta guazen leitzara. Bi lurralde exotiko. Bai. Horitak, bisitatzeko modukoak biak ere. Eimintzioka jarriko dugu Argoitz, zondo? Hartu lekua ba. Eta erakutsi, munduari Xabi, exotikotasun hori. Eta talentua bereziki. Argoitz, denbora. Musukatu, besarkatu, bikotea. Bero? Oso, bero. Maiteminduak, maiteminduta. Bero, oso bero, zein. Maiteminak. Pertsona... Listua. Oso, no? Bai. Zer da hori, Xabi? Noria. Barraka... Kontuz initzioekin. Bero, Xabi? Esan, Xabi. Tio Biboa. Bai. Korrika, ranina, nekatu, kirola, korrika indartxu, triatloia, maiteminduak, bikotea, eskonduak... Izan ziteken eskondua bebai, baina eskondu barik bebai. Maitalea. Maitalea. Amantea. Maitalea. Eta bestea atleta. Atleta, bai. Polita izan da gainera, imintzioka momentu baten atletak eta maitaleak bat egin ditzen. Nekien zer eta... Oso, no. Bi, 40 puntu. Han eta itxaso! Bide batez. Aipatu gabeko zerbait, lengusina zarete? Bai. Ez aldu horrek, etxalo bero. Lengusintasun hori, erabiliko duzu proba honetan, ez da? Saiatuko doin. Bale, zein da lengusina trebea imintzioka? Trebeik ez dago. Hane, bai. Zuzara trebea orduan, baina itxaso bezaldean ere trebe, noski? Esan dako, senidetasuna erabildezagun, puntu mordoa lortzeko. Eupan eskak. Debora. Golfa. Bale? Galtzak, kendu, korrika, running. Galtza motxak, galtza lasak. Bero. Zeak, galtza lasak. Marrazki bat. Letxuga. Letxuga, argila, sua, garra, metxerua. Bale? Bai, oso, no? Pertsona bat. Bi pertsona. Umia. Semea, alaba, arreba, anaia. Beste bateran, Korrika, galtzak, mailak, leggings. Sigi, itxaso. Galtza, bai, Bai, zer. termika, Ez? galtza, Badakizu itxaso. bai, bakit, baino. Amona, aitona. Terriane. Igual, bizartxu da txapela edo, ipotxa.
Eta? Txandala. Txandala? Joe! Galtzalasak eta likrak eta... Mundu osoa, mundu hori, teknik hori aipatu dugu, baina txandala falta, ditu? Bi neskak oso ondo 40 puntu! Itzeskutuaren momentua, nahiko berdintuta markagailuak, orduen puntuak beharko, Koldo, Iñaki bat zeuek, nordue, Maira? Neu. Koldo, hartu leku emezedez. Baia asmatza ditugun berbak, eta badatoz, denpora. Auzitegian. Pailea. Osondo? Sarea. Arratzalea. Mask. Internet. Twitter. Bi segidan. Hortuan. Azenarioak. Bazkaria. O barazkia. Letxuga. Bestea. Tomatea. Bestea. Kipula. Gulash. Ez da dit. Paso. Berotzeko. Astima eta proba honen zaitasun nabarmenenetakoa da Iñakiri gertatu berri zaion hori, ez da? Zer? Twitter jakin eta ezin eutxi. Bai. Horlakoetan nahikoa da besteari esan zerbait eta bueltan erantzungo dunik. Eta aza hori zen, babarrunarekin ere lotu ziteken. Bueno, tolosar zentrismotik ari naiz nire barkatu. 20 puntu! Txukrute da, ez da. Bale! Hor komenidarako azkartzu hautita besti konturetu bai badakila eta barra. Errazada esatien betik, Venga, egin. Xabi, erakutsi. Itz eskutua, leitzarrentzat. Badator, denpara. Jantzi. Erantzi. Otzakin. Bufanda. Gorputzen. Plumiferoa. Bestea. Txaketa. Aldatu, paso. Langilea. Nagusie. Kontrakoa. Alperra. Bale. Lurraldea. Espainia. Barcelona. Katalunia. Osondo. Hankan. Zabatak. Goikalden. Txurnioa. Partea, paso. Ukranian. Gerra. Osondo. Mendin. Zuaitzek. Belarrak. Ebaki. Mine. Osine. Gerturatu gara, sasia salako, etorri. Sasia. Gotxalo, Bai, osondo egin dute. Ikera ondo egin dute, Izterra, falta izan zaigu, izterra. Eta bestalde ondo, Xabi, alferra adierazteko ez du erabili ni, edo zu, edo... Edo antxon. Esaterako, bueno, 60 puntu, bikai. Aneta itxaso, itz eskutua, zeuentzate bai, zelan ibili zarete? Pixka bai. Venga, osondo, nordu Maira. Ni. Itxaso, hartu leku mesedez. Bortxe, leku hartzen zuen bitartien, hanek ideiara egin behar zara, hanek. Venga, berba denak esmatzeko, guazen denpera. Eskubia. Ezkerra. Osondo. Iluna. Argia. Liburua. Irakurri. Bukaeran. Paso. Berria. Zarra. Paso. Gainean. Azpian. Asko. Paso. Paso. Begia. Sudurra. Gainean. Begaina. Barruan. Ia. Berri. Ondo. Bai, batzuk errazagoak, besteak zailtxeagoak, askotan hitz zehatza topatzea baita, esaterako ozono, geruza, segidan letorke, baina geruza gainontzean adierazteko ez da errazena, hemendik hitz egitea erraza da, horregatik ezkara isiltzen. 3 zuzen erantzun da, 60 puntu! Markagailuak nola duden ikusiko dugu triboren berbak egin aurretik. 80 puntu, Koldok eta Iñakik. 160 puntu Argoitzek eta Xabi, beste 160 Anek eta Itxasok, osondo. Triboren berbakatoz eta gaurko triboren berbak bereziak izango dira, bestak beste liburu honetatik
Atara ditugulako gaur panelak osatuko duten berbak, nik kantatu eta dantza egiten du mendiak. Liburuaren izena Irene Sola, katalanak idatzitakoa, eta Josean Elosegik ekarri du euskerara, eta ia ze gordetzen duen liburuak. Koldo, zeugaz hasi, sorte on, badator lehenengo taula, denpora. Aldea, alderdia. Baratxe. Aldea, alderdia. Lintzura. Argoitz. Aldea, alderdia. Aieka. Ugaztunen aho barrunbearen atzealdea. Iurtzuria. Aldea, alderdia. Aieka. Ugaztunen aho barrunbearen atzealdea. Lintzura. Ane? Aldea, alderdia. Aieka. Ugaztunen aho barrunbearen atzealdea. Hautza. Mozkortu. Durundatu. Aldea, alderdia. Aieka. Ugaztunaren aho barrunbearen atzealdea. Hauntza. Mozkortu. Orditu. Orditu. Horixe falta ditzaigun, baina erreboteak balio baitu. Anek eta Itxasok bizuzen eman da 20 puntu. Egiren abile, Irene Sola zoragarria dalako, poeta da bera, artista plastiko eta berreta barra, ezagutzen zu, Iñaki baietz esaten zu. Irakurreta liburue? Bai. Ederra ezta? Bai, badauka itxur hori. Oso ondo. Bueno, erantzuten, Argoitz orain, bigarren taula datorrelako. Guazen, sorteon, denpora. Mai zapia, bizkaieraz. Zamau. Ontzek egiten duten oihu, luzea. Uria. Errenka, ibili. Urgun egin. Arina, lasterra. Zaulia. Ahotsaz mintzatuz, latza eta zakarra. Erlatxa. Gorra. Elkorra. Ingurua. Baranoa. Aupa! Ze aurpegi da hori Argoitz? Taula hain dotore osatuta. Iraria. Iraria, bueno, ala izango da, baina behon deizula, 1 puntu! Baneskak, Ane Itxaso, zegoen txanta izango da, hirugarren taula ere liburutik jasotako berbekin osatu dugu. Guazen, Ane, denpora. Oztopoa, eragozpena. Zinkurina. Oztopoa, eragozpena. Zarakarra. Koldo? Oztopoa, eragozpena. Oselua. Lumatu. Bipildu. Norbait beste norbaiten edo zerbaiten mendetik askatu. Itzuri. Nahi bizia, irrika. Aierra. Elizkoia. Jaieratxua. Larrua zalean zauriak lehortzean sortzen den gainalde gogortua. Zarakarra. Intziria. Zinkurina. Aupa! Hau da, hau! 10 puntuko aldea gora bera. Erabaki horra oso taula hau, behon deizula, Koldo, 1 puntu! Eta ikusten duzu, 10 geratuko gara, Koldo, bikain taula asmatuta, Koldo Keteinak 180 puntu, Argoitzek eta Xabik 260, Ane Itxaso, 10 geratuko gara, 180 puntu. Gutxigatik, oso gutxigatik, ezin gutxiagogatik. Ja. Ez baita norberak egindakoa soilik, bestek egindako ere kontutan hartu behar izaten da Miguel Luzen. Ane eta Itxaso, gaur iritsi eta gaur bukatu. Baina bitartekoa zer moduzkoa izan da? Ondo. Gustora aritu zarete? Bai, noski. Egia da lehiakideak ere gogor xamarrak tokatu direla eta baina egindako lanarekin kontentu egoteko moduan bazaudet, ez da? Eta aurrerantzean, aizterrazun ospakizunetan jarraituko dugu. Baina plana egin dadako. Bai, ez da? Plana egin dadako. Igande batez? Zein izaten da, Ane, plana? Seirak aldeako egun, eta ja jendea dantzalaztea, trago batzuk hartu, eta behatzik arte. Fenomeno. Ni preste, Ni ere, bai? Ni preste, Zora, garri, bikote mila esker gurean izatea. Sorte! Eta txalo garizarete, oso ondo, aurrera egin aurretik, aspaldiko partez banatu behar daukagu beste txaloki bat. Miluzen badakizu itura hori dugula Euskara erdigunera ekartzen duen edonor, edozer, txalotzeko itura politori daukagu. Eta kasu honetan Euskararen hiztegi berria, neoloteka izenekoa txalotuko dugu, useik martxan jarritako ekimena baita,
Errealitate berriak bizi ditugu eta errealitate berri horiek izendatzeko ere hitz eta esamolde berriak behar ditugu. Bueno, hoien guztien bilduma ekarriko digu, neolotekak besteak beste bertan jaso dira, arrazializatu, inertzia kirol, genero jariakor, kanperizatu, tankerako hitz, esamoldeak eta jakin zuek ere ekarpenak egiteko aukera duzuela, beraz neoloteka egin dezagun denon artean, berritu dezagun euskara bera ere, eta jo, txalo! Eudei! Txalo kibat! Aurrera egin aurretik, galdera azkar bat. Antxon, segunda gaur? Ostegun izena? Vale, ondo Txalo dabil. ostegun izena! Ondo dabil! Aztu barik, Aztu barik. Bigarren pasa ez elkatu dira mutilak. Koldo Iñaki larri, Por los melones. Epa! Baina, ondo, taula eta zereginak eginda, ederto, zerotik hasiko gara orain, Argoitze, Xabi, lasaiago egon zarete. Beitzarrak lasai. Ondo? Bueno, ia ba. Definizioak. Koldo, ja arranzari buelta mandiogu. Bai. Definizio berezi zete da, ez da? Egia da. Inauteriak hasiko dira, ez dakit aipatu dugun. Bai, inauteriak hasiko dira Euskal Herriko herri askotan eta inauteriekin, buelta horretan. Nondako ziburuek, gero nire Egia. Asteazu arrataberna daukan di buruak. Inauteriekin lotutako hitzak asmatu beharko dituzte. Definizioak eta inauteria guzartuta alegia. Bai? Zurekin hasi, Koldo? Denbora. Lantzeko inauterietako bide lapur ospetsua. Oso ospetsua. Bai? Miguel Otxin. Miguel Otxin. Inauterietan kaleak girotzen dituzten musika taldeak. Txarangak. Bai, zoragarriak. Zaldu ondon, gorbata eta guzti ateratzen den pertsonaia. Marquitos. Marquitos. Zanpantzarrek galduko dutena. Hau noski... Apur. Galtzen bada. Galtzeko moduko azar izango da. P bat. Epaiketa. Inauteri asteleena Tolosan. Asteleena. Astelen... Txoa. Ez, baina oso antzekoa. Astelenita. Bai, astelenita. Altxasuko pertsonaia zirikatzaile eta beldurgarriak. Bai. Momotxorroa. Momotxorroak, oso ondo. Oso ondo. Denbora. Oso ondo. Zoragarri. Azigara puntua biltzen, ederto, bost asmatuta 50 puntu, Koldo, Iñaki. Gain. Ez esan inauteri, esan iote. Ez da? Ala esaten iote, leitan. Ioteak. Atxaurek. Atxaurek? Mozorrotu. Zorroak. Bale. Atxauretu da mozorrotzea, hori bai. Inautik, aratuztiek. Baita ere, horretzak berea, ez da? Ze mozorro horrela, bereziki guztokoa, Argoitz? Mutile gehiena neskaz, ez gaztenga. Hori ja, uste dut, ez ote den ja... Bueno, egia da, nostalgiko asko dagoela, Zalantzari gabe. Ez duzu gogoan horrela bereziki... Argoitz mozorro zalegoa da, ni baino. Bai, Bueno, harrapatuko dugu noiz bai. Leitzan bertan. Orain harrapa ditzagun definizioak eta inauteri lotuta. Noski? Lehenbiziko zuretzat Argoitz. Denbora! Bilboko inauteriak. Aratuzteak. Osondo, Bilbotar Peto eta Gibelandia. Bai? Probatu! Bai? Zarambolaz. Zarambolazen inauterietako laguna. Zarambolaz eta... Marija, aquí, Ez, baina, bueno... Marilili. Ez da Marilili. Bota. Tarilili. Ez da Tarilili. Zarili. Ez da ere. Farolin, baizik. Maskara dago pertsonaia nagusia. Artzaina. Probatu, ba, antzekoa. Zaina. Bai? Zer zaina ordea? Baso zaina ez. Ez, zabal zaina. Veneziako inauteritara joateko jantzi beharko duzuna. Disfraza, maskara. Maskara hori bai. Eta lantzarrentzako dantzabu giarria? Sortzekoa. Segundo bat. Milodi izan naiz ni, Bai, Bueno, zer, bi, hogei puntu, hau mutilek. Marilili polita, Asmatu garren nuke, pertsonai bat. Marilili. Ondo, erazak lamur, Venezia maskarekin eta. Bueno, ia puntuak, biltzen ditugun, gero puntuak diru bihurtzen dirata. Eroglifikoak datoz. Danak asmatzeko. Gogo, zeurek, zuek? Bai. Bai, claro. Lehenengo eroglifikoa, bazen, denpora. Beti bisitatu nahi izan dut. Alabama.
Alabama. Oso ondo. Wow. Oso ondo. Alaba eta ama. Alabama. Sweet home Alabama. Vale. Where the sky is always blue. All right. Iñaki kantanti da. Bai? Iñaki. Erixe. Abestu lazaizuke. Ondo. Bigarren eroglifikoa, denpora. Istripu bat egon da. Errepidean. Errepidean. Oso ondo. Bai. Oso ondo. Errepidean. Vale. Ilaskik askotan sufriarazten dizue batzuei. Zuek ere sufriarazi gure. Ja, bai, baina zin. Ez da. Asmatu egin nahi duzu lehenbiziko baina. Tira. Ez konta sekretu danak. Ez hori ere gira. Asko gustatzen zait gero eta gehiago. Bai, ez da. Lehiakideak estutzea. Bai. Ia hor bezea arazo dauen. Badago zerbait. Hirugarren eroglifikoa denpora. Nongoa da mutil hori? Bruce Lee... Li baderantzuna ez zati. Libiakoa. Libiakoa. Oso ondo. Be kind. Bruce Lee. Li, behar genuen. Li. Dia. Koerdiako. Libiakoa. Oso ondo. Eta errepaso txiki bat egiten hasita, zenbat saio dara matzazu zuek segidan 3 eroglifikoak asmatu. Etorri ginen. Ez bat ez genuen, lehenengokoan ez genuen asmatu. Baina arrezkero, dinot, eroglio. Ez dutu hortzak, Laro gita marputu! Oso ondo! Galdera batakot. Badaukazu komunikazio zuzena berarekin? Erogliorekin ez. Nik ez. Ez. Garbinekin? Garbinerekin ere. Biurrinekin? Neu ez. Ez kara inor, hemen. Ja? Segulakoa. Lortu beharku? Bai. Iritsiko gara, Ondo. Argoitz, Xabi, orduen ezin, bueno, aurkezpenak eta egin, geuk ere ez dakigulako. Hortxe dauz, lekuren batean. Zuek asmatu bada ez bada. Zuek asmatu, eroglifikoek hori da. Badator lehenengue. Guazen, denpera. Bidean galdu dute. Bai. Bai. Paketea. Oso ondo? Eta misia umen izkeran pa, ke eta tea. Oso ondo, paketea galdu dute bidean. Nire iritsi da. Bai? Gau? Ai, ia da. Bai. Gero erakutsiko dugu pixka bat gainera. Zerrote da. Benetan, kulero batzu tauz. Benetan. Eskatu, erakutsi alda, Kuleroak eta paketea. Iritsi barriak. Bigarren eroglifikoa, denpora. Aurrera goaz. Pau soka. Hau pasuek. Pau soka, bale. Zer da, hau? Pau Garzón, zazioleteko jokalari ezaguna. Pau eta soka bat. Oso ondo, Pau soka. Bale. Eroglio, ez dutu hortzak, Hau asmatzen baduzue, aserretu egingo da, benetan, Aserretu egingo da. Hirugarren eroglifikoa badator. Denpora. Non dago Francisco? Vatikaian. Vatikanoan. Vatikanoan, bai, oso ondo. Batmanen erdia, bat eta ikanoan. Vatikanoan, bikain. Naiz ni inor provokatu zalea, baina zuek ere zenbat saio dara matzazu etengabe eroglifiko guztiak asmatzen? Guk bitik biak, Denak? Euneko eun. Euneko eun! Lauro gita marputu! Egia da, Garbine Biurrinek lanak pixka bat zailtxeagoa jartzen dituela, Baina, hauek ere osatu daitezketa. Zuretza jatorra da Garbine Biurrin? Bai, justua gainera. Bale, justua bai. Bere modura, baina bai. Baina bai. Bai. Ea zer egiten koldok eta Iñaki ariketa bukatutakoan. Lehenbiziko bat hor, denbora. Euskal Herrian... Bai? Aurkituko... Ez, Euskal Herrian... Zein Occitanean... Aurkituko duzu... Bertakoagoa... Aurkituko duzu... Zein baino zein bertakoagoa. Bai, horixe! Hau pasuek! Oso ondo! Eta nire irudipena izan da, edo Iñakik esaldia osatzeko koreografia txiki bat ere egin du. Bai, horixe. Ez da esaldia osatzea, ia flowa ere jarri dio. Alabamako estiloan. Bai, ez da? Sweet Home. Ea ba, bigarrena ere. Bokalak, denbora. Babarrun. Aurreti bokal bat? Ez da, En, an, ez da, ez da, intro, bi bokal gero. Inauteri, eta txotxongiloekin. Lotuko duzu. Besteak beste. Hau pasuek! Oso ondo! Txiki, oso ondo. Horrela esaten dugu, hemen. Txiki. Jarraitu horretan, Esaldi antolatzera orain, denbora. Atzelari. Ez. Pilotari. Atzelari. Ez, pilotari. Anoetarra. Ez, pilotari. Lanetan. Ez, pilotari. Anoetarra. Ez.
Pilotari dabilen. Ez, pilotari... Ere? Ez, pilotari... Ez. Oi? Oi, pilotari oi. Oi. Ezagun. Ezagun. Bat. Ere? Ezagun bat. Zen. Zen. Pilotari hori ezagun bat. Zen. Zarrastona. Baina esaldi malkartxuago hau, nola gaitz. Baina gero bat abesteri baituta, bai. Ez dugu baiatz. Edo ez, Azken esaldi honek okertu litzake kontuak. Bokalak, denbora. Sartzeaz. Ez da sa. Sortzeaz. Sortzez. Bertakoa da. Euskal. Ez da, Ez da, eta beste bokal bat. Aurkezle. Jator. Eta. Arrakastatxue. Tarikoa. Bai. Sartua. Oso ondo. Eta irurekin gara baitan hartzen. Kontoko teinak, oso ondo. Euskal Herrian zein Oksitanian aurkituko duzu zein baino zein bertakoagoa. Babarrun inauteri eta txontxongiloekin lotuko duzu besteak beste. Sortzez bertakoa da. Euskal aurkezle jator eta arrakastatxuenetarikoa. Tolosa. Zeri buruz ari gara? Tolosa. Komodina jokoan? Tolosa? Bai, erra! Pilotari hori ezagun bat eta gaur egun atzelari lanetan dabilen pilotaria be, bai? Falta zena? Bikain. Azken esalikoa kike zen, Edo Julen, edo esan jende asko dago, Egon zara... Ni oso gustu. Babarrun inauteri. Garbine biurrine, txalo beroa Garbine biurrine, esaldiak. Zoraita egonak ere. Garbine. Haitzen zaitugu, ea ere zuek maite duzuen, bera? Edo esaldiak sikiera. Argoitz eta Xabi, badator lehenbizikoa eta denbora. Stranger... Bai? Things. Telesaileko pertsonaiak gaitasun... Psikiko, handiko, pertsonaiak, hau izen hau zuen. Hau pasuek. Argoitz, Xabi, bikain. Esaldi bihurrietan ere gaitasun psikiko handiak behar baitira. Ondo? Gaitasun psikikoak? Bueno. Minimotan ja, ez da? Bai. Eutxigoiari. Gastatzen. Badatoz eta bokalak, denbora? Naiz eta... Kopuru zehatz bat. Izan. Asko. Askotako. Asko. Esateko. Erabiltzen. Dugu. Euskaraz. Euskaraz, bai. Bai. Oso ondo. Ondo, bado argitzen. Zer duen. Baina puntuak pilatzen jarraitzeko aukera ere bai, oso garrantzitsua hau. Hirugarren esaldia, denbora. Euskal Herriko. Ez? Euskarazko. Telebista. Kate. Honek. Euskal Herriko. Gaurkotasuna du lantzen. Gaurkotasuna lantzen du. Bai. Vale. Hala ere esan baitaiteke, gaurkotasuna du lantzen. Baina lantzen du zen ordena oso ondo. Quevedo zara. Bai, ez da, tarteka. Ez, naiz Quevedo, baina abeslaria. Bestiek hori ba. Bokalak orain, azken esaldia denbora. Bi. Marra. Gainditzen. Ez, aurretik bokala. Egonda. Ez da egonda. Eginda. Hori bai. Eginda. Adierazi. Dezakezu. Baina. Kentzeko. Baina. Ez, kata gero bokal bat. Ezake. Ezaka. Ezaki. Kontu zematia. Rematarra. Pesatu zaigo agon argoitza. Giru, 50 puntu. Stranger Things telesaileko gaitasun psikiko handiko pertsonaiak izen hau zuen, naiz eta kopuru zehatz bat izan asko esateko erabiltzen dugu euskaraz, euskarazko telebista kate honek Euskal Herriko gaurkotasuna lantzen du. Zeri buruzari gara? Amaika, komodina jokoan, ikus dezagun. Oso ondo! Bain! Oso ondo! Eta bezarka da bat hemenik ere Amaika telebistako lagunei. Ez dakit erabiltzen duten eslogan modura, Amaika ikusteko jaioa gara. Hain zu telebista izan da? Hortxe ideia. Izango da lehenengue seguraski pentsatu duena. Zokatira goaz. Koldok eta inakik 230 puntuta komodina. Eta jotxalo batzai. Argoitzek eta Xabi 200 puntuta komodina. Honek esan nahi du, beste berdinketa, berdinketa daukagula. Ia nola purtzen dan, zokatira goaz.
Argoitz, Xabi, zebok erantzuten lehenak, oso alde txikiak, denporarik galdu barik albada asko zobeto, eta komodina bitaldiek. Guazen, denpora. Zein sektoretako sindikatua da N? Nekazaltz. Nekazalitza, lehen sektorea, bale. Koldo Iñaki, denpora. Podiumean txapeldunaren zein aldetan jartzen da bigarren sailkatua? Eskuman. Bale. Argoitz, Xabi, denpora. Ipar Euskal Herriko zein erakunde adierazten dute EKE siglek? Paso. Euskal Kultur erakundea. Zein kiroletan aritu zen Zuaitz Gurrutxaga umoriegilea? Futbolean. Bale. Koldo Iñaki, denpora. Zein hizkuntzatan aritzen dira Bresola eskolak? Katalanez. Bai. Argoitz, Xabi, denpora. Zein txakur mota irudikatzen dugu upeltxo bat lepoan duela? Beethoven... Paso. San Bernardo bat. Zein da New Yorken gehien bizitatutako monumentua? Estatua... Askatasunaren estatua. Bale. Ondo, galderak itzulpen gintza, lan asko pilatu zaizkigu batera. Ondo, geratu da denbora. Koldo eta Iñaki aurre hartuta, eutxi puntu beraz. Mutilek, denpora. Zein hilabete dator abendua eta gero? Urtarrila. Osondo? Mutilek, guazen, denpora. Nola deitzen zaio Hendaia eta Donibane Lohitzune artean sortzen den olatu handiari? Komodina. Belarra. Ondo, puntuak altzen jarraitu baino. Goia baita denbora geratzea. 77 segundo orain. Koldo Iñaki, zuek ere komodina gozue? Koldo Iñaki, denpora. Zein arlotako emakumei buruzko bilduma da Pamielaren bagara? Komodina. Arteari buruzkoa. Eta gortu ditugu. Komodintasun guztiak. Nire aurrera sokak erabakiko du eta berezik erantzun zuzenek. Beraz animo. Argoitz, Xabi, denpora. Zenbat letra ezberdin ditu pinpirin hitzak? Lau. Lau. Koldo Iñaki, denpora. Zein hiriburutan dago Kondestablearen jauregia? Iruñan. Osondo. Argoitz, Xabi, denpora. Zer da lagun artean eta aire librean egiten den otordua? Piknika. Bai. Koldo Iñaki, denpora. Zein izenekin da ezagunagoa Dendroaspis zugea? Bibora. Mamba. Gorputzeko zein atalekin ezin da ukitu baloia futbolean? Eskuarekin. Eskuarekin. Ondo. Eskuarekin ez. Zoet Gurrutxagak, noizbait. Pozuen arren. Minutu erdi eskas. Argoitz eta Xabi, bizkor eta zuzen aldela, Guazen, Argoitz, Xabi, denpora. Nola du izena Japoniako jantzi tipikoak? Kimono. Oso ondo. Denpora, Koldo Iñaki, zein hizkuntzan du jatorria boreal hitzak? Laponiera. Grezierra, urberoko zein bainuetxe asmatu zituzten erromatarrek? Termak. Bai. Argoitz, Xabi, denpora. Gipuzkoako zein herrik izan zuen telefono konpainia propioa? Tolosak. Urnietak, zein laburdura erabiltzen da hizkuntza eskola ofiziala adierazteko? Ika. HEO, zein hiriburutan asmatu dute Zilarra edo Beruna edaria? Paso. Iruñean, ekonomian zenbagarren sektorea da industria? Bigarna. Bai. Eta denbora! Apuntetxoa, itzulpena polita baita, Zilarra edo Beruna, plata o plomo. Txupito edo titareka da. Hala esaten omen da, gauza asko ari gara ikasten, Ondo. Titareka da bat, Koldo Iñakiren alde, 309 puntu. Argoitzek eta Xabi, 120 bat. Argoitz, Xabi, proposamen egin behar dizuet, basatozie parrandarak edugaz gaur? Hombre, igual, bai. Bai, ez da? Hemen zara gorzulako zaina, miluzena izan maitxukan. Bueno, bostegun gizena eta hemen ospatzeko. Bai. Eta burrengo miluzen gainera, danak batera barriro. Bai, hori izango da honena. Astelenita, animo bikote. Eskerrik asko bikote. Nondik datoz Koldo eta Iñaki, Iñaki eta Koldo hilzorian egotetik. Bai. Tribuaren berbetan azken taula abiatzerako hankaterdia etxean baitzen duten. Eta hemen txegara berriz ere. Sokatiran gaien duta gainera. Atzetik aurrera, bide hori egin duzu ez da bide txarra, 309 puntu kaso honetan.
eta milakora ere gerturatzen ari gara. 4 euro faltan. Bederatzeron da, 96 euro. Irabazi dituzu dagoeneko, eta zakuan, eta zenbaki polita hau ere, 12.600 eta 12 euro. Ai, ondo. Baina esan duzuna ze historio ederra. Bizitzaren metafora. Hori da bizitza bai, ezta? Ondo dagoena, txarto dagoena, zer egin, pelikula bat ematen duenek lanak. Basari, Zinema saliek? Bai. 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 Bai, zan dugu, Ba, guazen zakuaren bila. Mutilek baia sortea dagoen gaurko ere muak, hauek direlako. Martin Scorsese, Steven Spielberg, Quentin Tarantino. Jarraian aipatuko dizkezu edan filmak nork zuzentu dituen, asmatu beharko duzue. Ondo? Zauen gustuko gaia? Bai, zalek, Ba, lehenengo pelikula Schindlerren zerrenda izango da. Spielbergena. Ryan soldadua salbatu. Baitare. Spielbergena. Boxstar Berta. Ufa. Hau ya, zaita zagun. Quentin Tarantino na. Ez da? Scorsese izango da. Always. Scorsese. Bai, Scorsese. Bai, bueno, iko dugu. Bueno, a ver, ez tekiko lako. Hook. Hori Spielberg, bai. New York. Ahí va, Scorsese. Scorseseri jarri diegu, azken aurreko filma, azkena dator, eta Wall Streeteko Otsoa izango da. Esanik Scorsese. Bai, Scorsese eta Boxcar hori Tarantino da. Bai. Vale. Zamos? Ondo, bueno. Baratzeko horren, Scorsese denean ipini ditugun batzuk. Bai, lehenengoa ez da izango. Bazarete sale? Scorsese, Spielberg, Tarantino sale? Spielberg eta Tarantino dena, bai. Borrokatua. Pelikularen bat ikusita? Pues bai. Ondo, pelikulak ezagutu bai. Schindlerren zerrenda ezaguna, Spielbergena. Eta Ryan soldadua salbatu? Oso ondo. Azabilan, Schindlerren zerrenda, gerra drama, oso arrakastatxoa, 7 Oscar sari irabazi zituen, Bigarren Mundu Gerran kokatua, eta Ryan soldadua salbatu 98an egindako gerra bereari buruzko pelikula, Bigarren Mundu Gerrari buruzko filma. New York. Musikala, Scorseserena? Wall Streeteko Otsoa? Hau pasuek? Oso ondo. New York, 77an estrenatutako musikala, Liza Minnelli eta Robert De Niro protagonista, eta Wall Streeteko Otsoa, Leonardo DiCaprio, New Yorkeko burtsa korridore bat aragituz. Trukakia. Pentsatu dugu igual Boxcar Berta hori, Quentin Tarantino hori eman. Zalantzak? Bai, danak. Eta trukakia erabiltzea pentsatu dugu. Bai? Valdez. Ni poker arpegia jartzen da beta. Erabiliko dugu? Ez. Bioska dako zezet? Ez. Ez dugu erabiliko. Ez dugu erabiliko, trukakia. From Lost to the River. Ez dugu erabiliko trukakia. Etortxe dukagu Hook, bestak beste, geratzen diren 3 filmetako bat
izango da, Steven Spielbergena da. Oso ondo. Bai, horixe, Peter Panen historian oinarritutako fantasiazko filma. Boxcar Berta. Zalantzak. Ez dakit zein da, ez dakit txartu badau, bihar da txartu. Martin Scorseseri jarri diegu, hasierako bihozkada horretan, beste biak deskartatuta nola bait. Zuzena? Bai. Bihozkada ona. Bere bigarren lana hain zuzen, Scorseseren bigarren filma, 1992an argitaratutakoa. Always filma. Badaki guztein den? Ez. Baina bai, bihozkada bai, Scorsesena izango da. 12.612 euro. Koldo eta Iñaki. Bikain zabiltzate, Miluzen, proba ezberdinetan, zakuaren bila ere bai. Hortxe gabiltz. Gatozen bakoitzen urbiltzen gabiltz. 12.612 euro ditugu. Always, Scorsese da? Spielberg da. Spielbergen 89ko pelikula bat. Always! Beti berdin, Koldo eta Iñaki finalera iritsi, eta zakurik ez. Baina ostegun gizena, zakua gizentzen jarraituko dugu, 996 euroak banatuta. Txeluxu onarako lehiakidekin egotea, eta ia banatzen dugun, ia zakua banatzen dugun. Orain, Prestatutu zauz. 12 urte, geroago Iazki. Arditzagun Tolosago kaleak, eta guaxen barrandara Iazki. Onda!